sea, bazkide juridiko... A ver, aposta dukaztegu. Nik uste. Ai, ez estetika, ezindetik joan dira. Zuek zeien ere denitu gara, zorre superientera, eta eskungo jakin gabe, zebot kasurez. Oantxe, orotara 261 bat bazkide gea, bazkide erabiltzailetan 230 bueltan, eta gainontzeko bazkide langile, juridiko eta laguntzailetan banatuta. Eta, hasieran esan dezakegu ez, hor bazkidetza kanpaina potente bat egin zala, eta hor 350 bat lortu ziela, eta gero azken urte honek gehitu indigu, eta hoxe da gure asmoa, ez? Bai, gehitzen jarraitzeko margena ere badago, nik uste dut beste bultzada bat ere eskertuko geundukela, ditugun bazkidez gain, eskualdeen eraldaketa soziala, ekonomia... Balorazio positiboa, gaur egun dauzkegun kontsumo ohiturekin eta ez da erresa irizpide batzun baitan mantentzea eta aurrera egitea, eta oso kontentu gaude, esan dezakegu 24 ekoizle eskualde eta gertukoekin kontatzen degula proiektu hontan, salmentan 17% beraien gana bideratzen dela, eta Euskal Herriko produktuak diela, ben saltzen den 70%, bat oso datu esanguratsuk iruditzen zaizkigu, tarten bi ekoizle berrin bidelagun ere izan gea, eta dagoeneko Biziolako bazkidetzara gehitzeko prest agertu dien ekoizleek ere ate joka ditugu. Orduan, balorazioa oso positiboa. Batzarretik oso pozikatea gea, ez? Kooperatiba baten ezinbestekoa da, ez? Bazkideekin zuzeneko hartu eman eukitzea, bazkideek proiektu ingurun berri eukitzea eta proiektu norantzan erabaki garrantzitsuk hartzea, ez? Zentzu hortan oso pozikatea gea, babesa jaso dugu bazkiden aldetik, hurrengo urten, fabrikaren erosketa aukera eskuartean daukagun honetan, bazkiden aldetik babes hori jaso dugu, horrek eskatu dizaken lanak aurreratzen juteko, ez? Pozgarri izan da, jendearen babes hau sentitzea, Biziola proiektuarekiko atxikimendu hori, eta ilusio hori mantentzen dela ikustea. Eta nik uste urteko balorazioi dagokionen pozik gaudela baita bazkidetzai egindakoa kontatu zaio, eta proiektu nabia puntutik ona helburu jarri genuen eskualdea eraldatzeko oinarrik apurka jartzen nahi gehala, nik uste erakusteko gai izan gehala, bai elikaduran eta bai elikaduratik haratago, eta batez ere Biziolan lan egiteko modu edana, ez, lankidetza horren oinarrik eta aurrera begirako funtzionatzeko moldea edo aurkeztu degula.